lamiek izitu. Leno etxe batean bizi omen ziren ama eta bi seme. Semetako bat eroa zen, eta bertzea ez. Bazuzten ardiek. Ama eri emun zuten kuartuan uatzian eri, eta erran omen zuen anai horrek huizua duen horrek eruari. Kartzigardiek etxera belaitik, kartzigardiek. Biali zuen eta gantzen erua eta karri zituen ardiek. Arditeire, baserrire, ero, ardiek denak esnagorrian zaude. Ero horrek, ok denak niri irritera ditu. Hartu zuen animaleko makil bat. Eta tipi-tapa, denak hil zituen. Are denak hil, tranquile gantzen, anaien gana kuartora. Eta anaia gerrantzio. Nu pastuk, oinbertze denbora. Ongi mantzu heldu haiz. Ba, ardi denak hiltiet. Zertako hiltuk ardi. Aizituken denak irriten eri. Eta hiltiet. Anaia seguro. Oi. Arrun apuratue behar zituela ardiek kusita. Karsio gamai, torzen zaizkio guliek, arpeira eta kentzio guliek. Ba, kendiko zizkiot. Anaia gantzen ardik ustera eta amai torri omen zitzaizkion ulie kopetara uli beltza. Hartu zuen mailu eta jozuen kopetean ulie bai hilere, baino ama ere bai. Gero torri omen zen anaia ardiek ikustetik, ama nolauk, bai ama ere ezalden hil ama ere, behatzen omen duta. Ai bai, ongile, amileuk, ze pasatu zio. Uli betorri zaio kopetara eta mailu egin joiet. Ez du gulie bakarrik hil, ama erilduk. Arraio eruai, ederra induk orai. Orai ardi egilek, ama hile, zein behio. Naukena inen jo. Ik naukena. Gan behio hemendik nola paitere. Bistetik gan behio. Hemen ezkaitu bizitzena. Nauken bezala. Ez zuten eskutsik ganai beren etxetik, etxeko ate handi hartu omen zuten, elkarrotako. Errotik atrata hartu atia bizkarrian eta biek abiat omen dire kurri. Nola paitere altzuten leku. Ibili, bidaia, oianian barna, halako batean ikusi omen zuten, hola oianian, erdien bide hartan berian, nola heldu ziren lamiek. Lamiek heldu zirela bide hartatik, lamiek egin behar zuten gurutzetu, ek arat eta lamiek unet, tikedatu ziren. Behatzak lami gora izin behin. Naukena, hien baio bagunen gainera. Eroa atia bizkarrian, arbolan goite abiatu zen ederki gostata hien omen ziren, biek bagora. Aldi berian lamiek urrez kargaturik heldu baitziren, azkin ekatuek ez dire ba jusinki bagoan azpien jarri pausen, antxe omen zauden solas lamiek, eta ez lekutzen inora. Arbol gaineko erua gerten dio bertziai. Pixilea neok, pixin behar dio. Etzakela pixikin, txikizak pixe, inzak inalguzie. Nik ez diet aguantatzen al, inbeiet pixe. Eta erua, ra, piziten azze pizerreka. Orduen lamiek, uri eidik. Buelta baten buruen berriz ere kakiletu nauk. Kakin behar diet, etzakala olako ikin. Behatuko itek azpitiko iti eta izorratuko gaitu. Etzakala in, txikizak galduken guzi. Buelta eska bat txiki omen zuen, baino gero, nik ez diet gehiago txikitzen hau. Tirtar zirrizten iten dukaka, ostuetan behiti eta lamiek. Zizerkora idik. Buelta baten denboan, anai erua leherrine zegoen, atea ezin kontuz, atea behar zuela bota biti. Etzakela ateik bota, orduen behatuko iteko iti. Etzakela bota, txikizak, bota behar diet atea biti. Halako batean, atea eskuetatik eskapatuta, lamitako bat buruen jota mingaina moztu. Oi, bertze lamiek ba omen doazi denak laizterka, mingain motza ure gibeletik, 10 bat edo bazire. Zema laguntuk hor, eta mingai motzarek bide erran biharrian, mile, me kauen mile guazen hemendik. Ikeratu zien eta geho, ek denak
eskapo atraziren eta lamie gutzitako urria hartu zuten eta ederke aberastuen.